Grabatzen, 5, 4, 3... 10. atala grabatzen ari dira gaur. 50 egundara matzate eta aste bete eskas geratzen zaie amaitzeko. Azpeitiako esklabeen komentua Basakabi ikastetxe musikalean bilakatu da, bertan ikasleek dantzan eta kantuan ikasiko dute, besteak beste. 12 atal izango dira guztira, 50 minutukoa bakoitza. Filmari jarraipen emango diote, baina urtebete beranduago, eta orduan badaude aldaketak, Irati eta Beñaten artean badaude desberdintasunak, Gorkaren aldian ere bai, Desik eta jarraitzen dute euren tramakin, Talanda. Aktore gazteekin batera filmean jada ikusi genuen Ramon Agirrek jarraitzen du, berari dagokio aztoratutako ikasle gazteak zuzentzea. Ni gaiztuaren egitea gustatzen zait. Naiz eta komedia izan, baina gaiztua izan behar du, ez? Eta aurpegi berriak ere badira telesailean, 2 ikasle gehiago eta 3 irakasle berri. Tartean Jose Mari Berasategi estrainekoz apaiz paperean sartuta. Eta gorputza muitze hori sotana da guzti. Bueno, sotan pixkat emendikan heldu, pixkat altxa eta brinko batzuk egin daitezke. Jolanda Paskualena eta Carlos Engema dira Basakabi ikastetxe musikaleko beste 2 irakasle berriak. Azken honi gainera, zenbait koreografia egiteare tokatu zaio. Guztien lana udazkenen izango da ikusgai, ETV baten.